Kaixo Berriazale, Sasnitzeko portura iritsi berri naiz. Agirre lehendakariaren ihesaldiaren urratzei jarraiki, Trelleborgera Suediara ferri hartuko dut hemen. Handik Göteborgera egingo dut, oraindik ez dakit oso nola, eta bertan Riora beste itsasontzi bat hartuko dut. Lehendakariak 1941an ibilbide hura burutu zuela sinetsi beharra daukat, bere egunkarian hala idatzi dut zuelako. Ihesaldiaren irudirik ez da gordea, eta hemen ere ez dut bere arrastorik aurkitu. Pokemon Go eta sare sozialen egunotan, dokumentatu gabeko aspaldiko istorioek badute bere xarma. Irabazi zuen diplomaz gain, nik ez dakit adibidez Jose Luis Cortak Moskun 1980an Olimpiar Jokoetan parte hartu zueneko irudirik gordeta edukikote duen etxean. Kontsolaziozko finala irabazi zuen Jose Rabi Artzabalekin batera, 7. izan ziren. Handia litzateke orduko irudiren bat ikustea. Nik bilatu izan ditut, baina batera arrakastari gaur aingoz. Mal sehen, was dir jetzt noch dazu einfällt. Estropadeiek YouTube-en ez egoteak izan ditu beste zeharkako ondorio batzuk. Interneten bere izena bilatuz gero, Jose Luis Korta txapeldun olimpiko moduan agertzen da hainbat eta hainbat orrialdetan. Utze egitea nola zabaldu zen bate daki, baina baterek kalterik ere ez diogin bere mitoari. Suederea doan ferri hau ez matxuratzea zeiztripua badago eta salbamentu txalupan arraunean ipintzen banaute, ez gara oso urrutira iritsiko. Behintzat uste dut segikan eukan sikario arriskutsua atzean ustea lortu dudala. Edo behar bada ez, bate daki. Aio Berriazale!